más agrarios en esa subida. Si esto no se apaña, caña, caña, caña. Carrera profesional para todo el personal. Carrera profesional para todo el personal. Gaur egun historikoa da Osasun langileentzat, izan ere azken hamarkadetan lortutako akordiorik onena baita, ez? Garaian egindako mobilizazio eta grebei esker lortutako garaipen bat da, eta esan daiteke garaipen honekin langileen baldintza ekonomikok hobetuko direla, baina horrekin batera beraiek izango duten formazioa bide publikotik eta ere gizarteari begira emango den zerbitzua ere hobetuko da. Hau historikoa da, eta esan behar da historikoa dela sindikatu batzuek izan duten jarreraren gainetik. Batzuek ez zuten nahi akordio hau betetzea, eta azkenean bai akordioa lortu da, karrera profesionala bermatu da, eta esan bezala, esan daiteke ere, gainontzeko administrazioko langileentzat ere badagoela ja negoziazio irekia, eta urriaren amaieran edo azaroaren hasieran izan dezakegu aintzat, langile guztiak aintzat hartuko duen karrera profesionala. Thank you.